Soy la invisible transmisora de fuego. Llevo en mi pecho el hierro y la fragua. Yo soy la mano de terciopelo. Soy el sosiego, la cuna y la casa. Soy la invisible transmisora de fuego.
Egunon eta ongi etorri izan zaitezte guztiok soldata arrakalari buruzko nazioarteko laugarren kongresu honetara. Gure gole abesbatzarekin hasi gara eta gaurko gaiaren ildotik helduz izan ere, talde honen inguruko hainbat datu helaraziko dizuet. Behitu, gure gole 2017an sortu zen Bizkaiko emakume ikitoen alduntze pertsonal eta komunitarioan laguntzeko bizitzako eremu guztietan benetako berdintasuna lortzeko. Abesbatza bat baino topaketa, adierazpen eta erresistentzia espazio bat da. Bienvenidos al cuarto Ongi etorri Eusko Jaurlaritzako Ekonomia, Lan eta Enplegu Sailak soldata arrakalari buruz antolatu duen laugarren nazioarteko kongresu honetara. Euskaraz nioen bezala, gure gole abesbatzaren interpretazio batekin hasi gara. Kongresu honetan sakon aztertuko dugun gaiaren harira. Uzten badiazue, talde honi buruzko zertzelada batzuk emango dizkizuet, eta orduan ulertuko duzue nora iritsi nahi dudan. Koroaren izenak bere esentzia eta misioa islatzen ditu. Gure gole hitzak gure ahotsa esan nahi du erromanieraz eta euskaraz. Eta hura osatzen duten emakumeen indar kolektiboa irudikatzen du. Emakume ijituen nortasuna, kultura eta eskubideak aldarrikatuz. Musikak elkartu, ahaldundu eta ikusgarri egiten ditu. Batu berdintzeko da, emakume horiei aplika geniezaieken leloa. Aspaldidanik indarrean dagoena Eusko Jaurlaritzako lan saila soldata arrakalaren aurka borrokatzeko estrategian. ahots batuko ditugu ideia berriak gehitu asmoz. En este congreso sumaremos Kongresu honetan hainbat ahots bilduko ditugu, soldata arrakalaren aurkako hirugarren borroka plana izango denaren zumeak ehuntzeko, ideia berriak jasotzeko. Lehenik eta behin, erakundeen ahotsak entzungo ditugu. harrera egingo diogu Juan Mari Aburto, Bilboko alkateari. Juan Mari Aburto, alcalde de Bilbao, aurrera. Un aplauso, por supuesto, para él. Txalo, berarentzat jakina. Lehendakari ordea, sailburuok, gobernuko ordezkariok, jaun-andreok, herri-agintariok, egunon guztioi. Muy buenos días a todos y a todas. Hiri honetako alkate naizen aldetik lehenik eta behin ongi etorria ematen dizuet kongresu honetara. Eskerrik asko hemen izateagatik, izan ere garrantzi handiko erronka bati buruz hitz egin eta eztabaidatuko da, hau da, soldata arrakalari buruz. Alegia, gizonen eta emakumeen soldaten arteko aldeari buruz. Asko aurreratu dugu Bilbon eta Euskadin eta estatu mailan esan dezakegu egoera honean gaudela. Baina oraindik bide luzea dago egiteko. Eta hor denok egon behar dugu elkarrekin. Erakundeak, alderdiak, sindikatuak, profesionalak. Denok emakumeen naiz gizon elkarrekin egian behar dugalako bide hau. Como les decían mis palabras en euskera, hoy abrimos una nueva edición. Laugarren aldia izango du gaur kongresu honek eta soldata arrakalaz hitz egingo dugu, erronka garrantzitsua, aldeak baitaude emakumeon eta gizonen artean, baina berdintasunera heldu behar dugu eta oinarri garrantzitsu bat soldata da, soldata duina. Izan ere askotan ezberdintasunaren atzean indarkeria dago, beldurra, menpekotasuna, eta baita ere emakumei eman diegun exigentzia bat, aurrak zaintzeko, etxea zaintzeko, eta bar. Eta hor, arrakala handia dago, ez bakarrik alde ekonomikotik, baita bidean galdutako aukerei dagokienez, desberdintasun horren ondorioz. Desberdintasun hori normaldu egiten da eta betikotu ere bai, eta ez du hori gertatzerik nahi hemen
Euskadin, Bilbon asko aurreratu dugu eta Espainia mailan oso posizio honean gaude, baina hori ez da nahikoa. Laguntza eskatu nahi dizuegu, zuei guztioi lanean jarraitzeko, aurrera egiten jarraitzeko eta zure ideiak partekatzea nahi dugu. Ez baikara konformatzen, Islandiara begira dago, hori da gure referentea, gure ispilua eta ez gara bidean geldituko. Esperientziak elkartrukatu behar ditugu, aliantzak egundu behar ditugu, arrakala isilian gertatzen baita. Soldata arrakala justizia sozialeko kontu bat da, baina ezberdintasun ekonomikoa ere bada. Eta hori murrizteko soldatak berrikusi beharko dira, baina kontziliazioa ere landu beharko dugu. Eta garai zailak dira, gerra dago, indarkeria lana galtzen dira, etxeak ere bai. Emakumeak eta aurrak ikusten ditugu sufrimenduaren erdian, oie baitira kalte berenak. Horregatik urrats bat gehiago eskatuko dut, balioak indartzea gure seme-alaben ADN-ean txertatzeko matxismoaren eta indarkeriaren kontrako lana eta indarra. Diskriminazioa errotik kendu behar dugu eta emakumeak erabakiak hartzen diren postu horietara heltzea lortu behar dugu. Soldata arrakalak eragin handiak ditu, betikotu egiten baldin baditu desberdintasunak, soldata arrakala hasieran hasten da eta erretiroraino iristen. Eta hor arrakala are sakonagoa da. Beraz, ez da soilik justizia soziala, giza eskubideak ere jokoan daude. Horregatik enpresa arduratsuak behar ditugu eta soldata gardentasuna behar dugu desberdintasunei aurre egiteko. Eskerrik asko alkate. Jarraian hitza emango diogu Miren Elgarresta Larrabideri, emakumearen Euskal Erakundeko zuzendariari. A continuación le damos la palabra a Miren Elgarresta Larrabide, directora de Emakundeko zuzendariari. Sailburuak, Bilboko alkatea, herri agintariok eta entzule guztioi. Eskerrik asko etortzeagatik eta egun on guztioi. Gaurko kongresu hau posible egin dezuen erakunde guztiei ere eskerrik asko. Bereziki, ekonomia, lan eta enplegu sailari antolakuntzan egindako lan guztiagatik. Eta baita ere, lankidetzan ere bai, emakundeko lankide guztiei ere. Elkarlanaren beste adibide bat dugu gaurko kongresu hau, izan ere, soldata berdintasunaren aldeko estrategiaren bidez egiten ari garen lana horrelakoa izaten ari da. Ezberdinen arteko elkarlanean oinarritutakoa. Eta horrela izan behar du, soldata arrakalaren arazoa egiturazkoa baita eta faktore askotarikoa. Horregatik, Jaurlaritzaren 8 departamentu daude une honetan inplikaturik emakundetik koordinatzen dugun herri mailako soldata berdintasunaren aldeko estrategian. Eta gure helburua da departamento guztiak inplikatzea eta hala egingo da honako aurrerantzean. Guretzat lehentasuna da soldata berdintasuna lortzea. Lorpen honek beste hainbat onura eta aurrera pauso dakartzalako emakumeen eskubidetan eta berdintasunean. Creo que es necesario destacar. Uste dut, azpimarratu behar dugula, soldata arrakalari buruz dihardugunean arazo konplexu batetaz ari garela egiturazkoa eta dimentsio anitzekoa. Eta horrek era bereko erantzun bat behar du eragile guztiengandik eta erakunde guztiengandik etorri beharko duena. Desberdintasunaren ondorio da soldata arrakala. Eta ez soilik lan munduan, hemen badugu, Euskadin badugu estrategia bat arrakala horri aurre egiteko. Justizia kontu bat delako bai,
baina baita ere berdintasunak onura ekarriko diolako gizarte osoari. Aurrera pauso bat ekarriko du emakumeen eskubideetan, eta hazkunde ekonomikoari ekarpen bat egingo dio, eta Nazio Batuen erakunden hitzak edo ideiak dira hauek, atzo bertan egin baizun adierazpena. 1,5 bilioi aipatu zituen barne produktu gordinaren ekarpenari dagokionez. Asebetetze laborala edo lan asebetetzeare garrantzitsua da, eta nola ez kontziliazioa. Lanaren eta bizitza personalaren arteko kontziliazio zan. Badakigu erronka handia dela, eta badakigu baita ere konplexutasunaren ondorioz eragile askoren implikazio ezinbestekoa dela. Soldata berdintasuna lortzeko arlo askotan lan egin beharko dugu, eta emakumeek naiz gizonek parte hartu beharko dute erabakiak hartzerakoan, eta estereotipoak alde batera utzi beharko ditugu. Enpresen bidelagun izan beharko dugu baita ere, kontziliazio planak sortzeko, eta ikusgarri egin beharko ditugu baita ere zaintza lanak. Uste dut garrantzitsua dela, enpresek eta gizarteak oroar ez dezatela tren hori huts egin. Gero eta enpresa gehiago, erakunde gehiago izan daitezela eredugarri, berdintasun planak ezartzeko, enpresa kulturan aldaketak eragiteko, horrela berdintasunean aurrera egin ahal izateko, eta baita eraginkortasunean aurrera egiteko ere, bikaintasunean ere bai, enpresen barruan. Eta espero dezagun biltzar honek beste pauso bat emango duela bide horretan. Jakiteko zeintzuk diran soldata arrakalaren zergatiak, kausak, edo zergatik sektore feminizatuak diren balio gutxiena dutenak ekonomikoki eta gizarte dut. Parte hartuko duzuen guztioi, eta benetan espero dut aberatsa izatea guztiotza. Eskerrik asko Miren. Gurekin orain Maria Guijarro Zeballos berdintasunerako eta emakumeen aurkako indarkeria desagerarazteko estatu idazkaria. A continuación, ya está aquí con Gurekin dugu Maria Guijarro Zeballos, berdintasunako eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko estatu idazkaria. Alkate jauna, emakundeko zuzendaria, querida Miren. Lehendakari ordea, admirado Mikel, lagunak, egunon guztioi, buenos días. Oso harro nago ireki ere ekitaldi honetan parte hartzeaz. Pero quería empezar. Baina hasteko zerbait ezberdina egin nahi nuen. Ze hemen erronka bat dugu, bai, ilusioa eragiten digu, baina indarkeria matxista hor dago beti gu menderatzeko injustiziarekin. Atzo, Algarren Murtzian, Ginesa hiltzen ustez gizonaren eskutan. Bere etxean, etzegoen gerrarik, inbasiorik, genizidorik, baina emakumeak erailak dira. Gazan, baina baita etxeko bakean edo ustezko bake horretan ere. Oso harro nago ekitaldi honetan parte hartzera gonbidatu nahi nautelako, bigarren ekitaldia dut, ilusio handiarekin, gogotsu, berdintasunaren bidean lan egitea ekarriko didalako. Soldata arrakalari buruz hitz egitea eskubidez hitz egitea da. Eta ez zaigu gustatzen eskubideak eta ekonomiak uztartzea edo batera jartzea, baina hor dago gakoa emantzipazio prozesuetan. Ze patriarkatuak ez dien lanak kentzen emakumei, ez? Baliorik gabeko lanak ematen dizkie. Eta esango nuke kontrako gertatzen dela, balio handiko lanak egozten dizkigula, zaintzenak, baina retribuzioa ez da egokia izaten. Patriarkatuak gogoko du etxean lan egitea eta
buxutruk. Zergatik, avarizia kontu bat da? Ez, nik uste dut arrosak, diamanteak emateko prest dagoela praktikatua, baina ez ditu nahi gure aldetik lortzea hoiek, ez dute nahi gu libre izatea. Entre señorita y garzón liburuan, Miren Jona ikertzaileak azaltzen du nola emakumeek etxetik kanpo lan egitea lortu zuten, etxean egiten direla horietatik gertu zeudelako. 1930ko emakumeak lanera joan ziren, bai, erizain izateko eta irakasle izateko. Eta mojek zabaldu zuten bidea besteak atzetik etor zitezen. Gero, idaz makina iritsi zen, eta patriarkatuak onartu zion emaztuari, lanpostu administratiboetan lan egitea idazkari gisa gehienetan. Beraz, lan asistentziala zan hori ere, alegia gizon bati lagunduko zion lana izango zen gehienetan. Behin etxetik atera ondoren, bazegoen beste zusteko bat, soldata hain zuzen ere. Balio baxuagoa izan zuten aurrerantzean lan merkatuan, justu gizonekin gertatzen denaren kontrakoa. Alegia, mundu zabaleko sukaldeetan, edota, hilea zaintzea, eta hori guztia emazteari, emakumeari egozten zaio, baina etxe barruan. Baina gero ikusten balditugu, gizartean nabarmentzen direnak, Michelin izarra dituztenak, edo hilapaintzaile honenak ikusten ditugunean, horiek gehienak gizonak izaten dira. Eta zaintzaren arloan, oraindik zain gaude, iraultza noiz iritsiko den. Emakumeok lanaldi partzialetan lan egiten dugu, hain zuzen ere, beste pertsona batzuk zaindu beharko ditulako, eta hortik datoz, nola ez, desberdintasunak, eta horiek isla daukate etorkizuneko pentsioetan, hor aldea 30%koa da. Hori da, gure aurreko agertokia, eta baliteke etorkizuneko ere horixe izatea. Hor olde ultrakonserbatzailea daukagu, Europatik datorrena, eta aurrerapenen eta eskubideen mundua oztopatzen saiatzen ari da. Hortra jarraitzen edo ikusten jarraitzen baldin badugu emakumeen aldera, emakumeek ez dugu inoiz bizimodu bizitza duin bat izango. Horregatik gure proiektuari indar eman behar diogu, ze hor erronka handia da. Erdi Aroko ikuspegi haiek oso tresna indartsua dauzkate gaur. Jada ez dira ezpatak garai batean bezala, ez orain zientzia daukate ondoan eta teknologia berriak ere baita adimen artifiziala ere. UNESCOk txosten bat atera du, eta hor ikusten da 29% besterik ez direla emakumeak arlo hoietan, eta badirudi gehiago kostatzen zaigula teknologia digitalari heltzea. Alegia, lan munduan izan ditugun zaitasunetatik beste hauetara pasatuko gara. Arrisku bat daukagu emakumeok, ez beti laguntzaileen horretan mugitzea, Siri, Alexa, Hortana, hoiek dira idazkari berriak eta gizon batzuen interesak daude horratzean. Aldaketak ezinbestekoak dira, datorren mundu horretara egokitzeko, eta ezinbestean hori egin beharko dugu desberdintasunei aurre egiteko. Gobernuan horretan ari gara, gutxieneko soldata, pentsioen sistema, guraso baimenak, hori guztia lantzen ari gara emakumeen alde egiteko, baina baita gizarte osoaren mesederako ere. Eta lan orduen kopurua murriztu izan bagenu, hori ona izango zen emakumeentzat. Horregatik botuak behar ditugu. Ponentzia horretan lan asko egin genuen eta nik parte hartu nuen, eta hor helburua da guztiaren erdia
populazioen erdiarentzat izan dadin. Eta horretarako berdintasun plan gehiago, kontziliazio neurri gehiago behar ditugu. Hain zuzen ere, soldata arrakala murriztu nahi dugulako eta lan merkatu bidezkoago bat eratu nahi dugulako. Plan korresponsables plan bat badugu ministerioan, gizarte iraultza hori sustatu nahi duena, emakumeak eta gizonak maila berean aritu gaitezen. Emakumeok argi utzi dugu lan berberak eta ofizio berberak egin ditzakegula, baina hor lanaldi bikoitzak eta hirukoitzak egiten ditugula, ze iraultza etxean egin behar da, eta lan hori geratzen zaigu. Ze gertatzen da ikastetxeetan edo ikasgeletan, emakumeak direla gehienak eta nota onenak lortzen dituztenak. Oposizioetan ere gauza bera gertatzen da. Alegia, berdintasunerako tresnak daudien lekuetan, emakumeek sobera ere agertzen dute zenolako gaitasuna daukaten. Baina konplizitate maskulinoak mantentziren lekuetan, aldiz, hor generoaren ikuspegia islatzen da. Amaitzeko kantu bat ekarren nahi dut. Beautiful Dress, Lori Andersonena, honela dio, gizonak irabazten duen norabako hitzagatik 60 zentimo erabiltzen ditu. Beraz, 3.800 urte beharko ditugu berdintasuna iristeko. Gure alabak, guk ez daukagu hainbeste denbora, beraz, gizarte bat nahi dugu gurekin bat egingo duena, gure talentua erabiliko duena, gure indarra, gure ikuspegia, eta beti berdintasun baldintzetan mundu hau eraikitzeko ekarpen bat egiteko. Gurea ere baita, eskerrik asko. Mintzaldien txanda hau izten du, Mikel Torres Lorenzok, bigarren lehendakari ordea eta ekonomia lan eta enpleguko sailburua. Cierra esta primera ronda de intervención. Mintzaldien txanda hau izteko, Mikel Torres Lorenzok, bigarren lehendakari ordea eta ekonomia lan eta enpleguko sailburua, etorriko zaigu. Zurea da hitza. Egunon, guztioi, Bilboko alkatea, Juan Mari Aburto eskerrik asko hiri ederra honetan hartzeagatik. Emakumeko zuzendaria, Miren Elgarresta eskerrik asko etortzeagatik. Berdintasunarako estatu idazkaritza, Maritxa Guijarro, atsegin handia da kongresu honetan gurekin egotea, es un placer tenerte aquí con nosotros. A los tres que vais a compartir o habéis compartido. Zuei eta hemen zaudeten gainerako autoritatei, Noel, Susana, García Txueka, Elenari eskerrik asko berea izan da biltzarrau antolatzearen ardura, Marisol, Islari, alkate, akademiko, hemen zaudeten lagunoi guztioi, eskerrik asko, soldata arrakalari buruzko nazioarteko laugarren kongresu honetara etortzeagatik. Mila esker lantaldeari, ekonomia lan eta enplegu saileko parte hartzaile guztiei, eta nola ez, bertaratu zareten guztioi. Espazio hau konsolidatu egin da, soldata arrakalari buruz hitz egiterakoan. Beraz, ezinbestean hasteko konpromiso sendo bat agertu nahi dut emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Bizitzaren arlo guztietan, baita ekonomian eta enpleguan ere. Hori da nire konpromisua, soldata arrakalari buruzko nazioarteko laugarren kongresu honetan politika feministak sustatzea. Emakumeen eta gizonen arteko soldata arrakala desberdintasunaren alderdi agerikoena da, ez soilik ekonomikoki, baita sozialki ere. Eta horrek ekarri du desberdintasun demokratikoa ere izatea. Ze giza eskubideen urraketa da, bizitzarena, askatasunarena, heziketarena eta
lanarena den bezala. Beraz, arrakala hori istea ez da eskubide bat, bete behar bat baizik, aurrerapena ekarriko baitu emakumeak berdintasunez jokatzen dutenean gizarte horiek askoz bidezkoago izaten dira, ez? Badirudi hemen zerbait abstraktua den zerbaitetaz ari garela, baina hau errealitate bat da eta emakumei eragiten die zuzenean Euskadin, Espainian eta Europa osoan. Une honetan arrakala 12,7an dago eta Europaren helburutako bat horixe da, hori murriztea. Euskadin, 2023an, 12,81ekoa zen arrakala hori asko egin du aurrera azken urteotan. Zenbait politika jarri baitira abian, baina hori ez da usazkoa. Geldi baldin bagaude ez da hori gertatuko. Politika publikoak dira horren iturburu. Adibidez, berdintasun planak eskatzea enpresetan edo auditoriak egitea enpresa horietan beraietan. Eta nola ez, gizarte eragileen borrokaren ondorio ere badira, baino ezin gara horretan geratu. Ze lan berari soldata bera egokitu behartzaio, hortik etorriko baita gizartea bidezkoa izateagoa. Eta horregatik gure buruari galdetu behar diogu, hausnartu egin behar dugu, proposamenak jarri behar ditugu mahai gainean zergatik daukagu oraindik ere soldata arrakala hori. Erantzunetako bat izango litzateke, egiturazko oztopoak egon badaudela partzialtasuna, emakumena da gehien bat, ezin dutelako egun osoko lanaldi bat hartu, bestelako lanak ere egin behar dituztelako, edo zaintzan gertatzen diren desberdintasunak, eta hori bilbide profesionala baldintzatzen du emakumeentzat. Tiene peores condiciones retributivas y, como no, los techos invisibles continúan limitando el acceso de las mujeres a emakumeak sartzea erantzukizuneko postuetan, eta horrek danak desberdintasuna elikatzen du, ez gaitezen engaina. Soldata garrantzitsua da, baina izotz mendiaren zati bat besterik ez da. Beraz, soldatarrakalaren nazioarteko biltzar honetan horixe daranduko duguna. Ulertu behar dugu nola sortu den soldatarrakala gure herrialdean, moztu alizateko. Bigarrenez, zorroztasunez, aztertzea zein diren datuak eta joerak. Adituak izango ditugu eta nazioartekoak ere bai. Eta hirugarrenez, proposamen zehatzak proposatzea neurriak, adibidez negoziazioa kolektiboa bultzatzeko, eta gainera ordainsari berdintasuna bultzatzeko zeinek kobratzen duen zer eta nola. Eta erantzunkidetasuna ere bultzatzea, zaintzaz ez bagara arduratzen ez dugu berdintasunik izango. Gure enpresetan horrela egin ahal izateko. Lan hildo hauetan ari gara lanean, ekonomia, lan eta enplegu sailean. Helburu behin-behinekoa soldata arrakalaren kontra borroka egiteko, jakiteko zenolako Euskadi nahi dugu 2030. Eta nahi dugu gainera izan 5. eskualdea Europan horrela. Agertzen diren mezu ukaitzelen arriskuak ohartazari nahi dut. Para terminar, quiero llamar además la atención. Arreta deitu nahi dut aurretik esandako gauza batzuetan. Hau da, mezu negazionistei aurre egin behar diegula. Eta gainera, ukatu egiten dute soldata arrakala dagoenik gizartean. Soldata arrakala ez da obitate bat, baizik eta errealitate bada. Eta negazionismo horri aurre egin nahi diogu, emakumeen egoera aldu egiten baitugu. Eta gainera, estatus sozial eta demokratikoaren aurka ere baitoa. Negazionismoak ukatu egiten du emakumeak desabantaila dutela etxean, beren bikotekidekiko harremanetan eta gizartean oro har. Nahi dut. Soldata arrakala itxi egin daiteke. Permitidme terminar con una convicción profunda. La brecha salarial. Soldata arrakala itxi daiteke. Eta datuekin egin dezakegu politika publiko eraginkorrekin, erakunden arteko aliantzekin, gizarte zibilarekin eta enpresekin batera, baina batez ere borondate politikoarekin eskerrik asko.